A la que empiezas a contar que has desayunado, perfecto. Entonces empieza a funcionar el micrófono. Bueno, hasi da mikroa martxan, gusari ez dizketan ari garela egunon. Zer moduz? Eskerrik asko etortzeagatik eta txaloengatik ere. Hasi egingo gara. Hizketaldiari hasiera emango diogu. Eta zinemako esparru edo marko honen barruan. Ongi iruditzen bazaizue, irakurri egingo dut mahai inguru honetarako prestatu dugun sarrera hori. Iruditzen zaidalako, honek oso ongi adierazten duela, zein espiritu mantenduko dugun gure hizketaldi honetan. Eta honakoa dio. Diskurtso erreakzionarioak aztan ari diren testu inguru globalean ikusentzunezkoen industriako sektore batzuk woke eduki gisa hasi dira, no espertxuz, berdintasunarekin, aniztasunarekin edo giza eskubidekin konpromitutako narratibak. Joera hori presio esplizitu bihurtzen hasi da, ekoizpenetan ikuspegin jakin batzuk saiesteko. Esate baterako, arrazari izatutako pertsonaia gutxiago, LGTBIQ plus historia gutxiago, memoria gutxiago, estatuskoa gutxiago zalantzan jartzea. Eta galdera da, zentsura mota berri baten aurrean ote gaude. Zer esan nahi du, atzerakada ideologikoko une batean ikuspegi kritiko batetik sortzeak. Horixe da gure mahai ingurua, eta hemen, edukia landuko dugu erresistentzia gisa eta mundu berriak irudikatzeko tresna gisa. Sorkuntzatik, konpromiso politikoari eusteko eta gure ahots eta esperientzietatik kontatzeko eskubidea defendatzeko tresna gisa. Eta horretarako, gai horiek guztiak lantzeko hiru luxuzko profil dauzkagu. Nire ezkerretik hasiko naiz, Jule Goikoetxea idazlea da, ikerlaria, EHUn, Euskal Herriko Unibertsitatean. Zer moduz, Jule? Oso ongi mikro hartuta. Barkatu, barnean erabalakoan nengoen. Eskerrik asko. Silvia Arbert Sopale aktorea da eta zuzendaria ere Bartzelonakoa da, baina oraintxe elkartu dugu ezagutu dugu elkar nire Bartzelonakoa nazen. Eta bestetik, Alaitz Arentzana daukagu, artista zinegoakeko zuzendaria besteak beste, zinebiko programatzailea. Zer moduz, Alaitz? Oso ongi, atsegin handia hemen zuekin egotea. Az gaitezen datuetatik. Izan ere, atzerakada batez ari gara, eta aniztasunean, atzerakada egiten dugunean, beti jartzen dugu Estatu Batuak erdigunean. Erdigunea da ikusentzunezkoen imaginario horren erdigunean dagoena, eta Hollywood atorkigu burura, baino ez gara. Estatu Batuetan bizi, Espainiar Estatuan baizik. Eta konpara daiteke Estatu Batuetako testu ingurua Espainiakoarekin, zeuri egiten dizu galdera, Alaitz? Ados? Konparatzea interesgarria da, izan ere testuingurak ezberdinak dira, baina gertatzen ari diren esklusio ereduak Estatu Batuetan, ikusten ditugun esklusio kasu horiek garrantzitsua da, haiek aztertzea izan ere, behin horiek aztertzerakoan ikusten dugu esklusio logika horiek berak hemen sortzen direla. Hau da, entzuten ari garen diskurtsoak antzekoak dira, wokea aipatzen da, eta politika diskriminatzaileak ere bai, eta adierazpen askatasunaren falta ere bai. Hau da, momentu honetan gorrotoaren diskurtso hori zentsura kamuflatzen ari da, eta, iruditzen zait hor erabiltzen dela diskurtso hori zentsura egiteko, ekoizpenak zentsuratzeko, plataformen politikak aldatzeko, eta iruditzen zait, eduki hori diskurtsoek iristen zaizkigula, eta gure kontsumitzen dugun edukiaren zein ehuneko dator horretatik, zein politika edatzen dira aniztasunaren kontra diskurtso horiek erabiliz, gure plataformetan, industrian modu generikoan.
Iruditzen zait beraz, bai, gertatzen ari dela, eta bi kasuak konparatzeak eta aztertzeak ahalbidetu diezaguke erresistentzia bat sortzea edo estrategia bat eratzea, ikustea, nola egin dezakegun aurrera, iruditzen zait, bai, garrantzitsua dela. Zentsura hori iristen ari zaigulako. Galderak prestatzen ari nintzela, gai honek honakoa pentsarazi dit. Izan ere gu 2024ko emaitzak aztertzen ari gara orain, baina Trump 2025 hasi zen presidente jardunean. Eta beraz, atzerakada honek ez du hain lotura zuzena, hainbesteko loturarik Trumpekin eta bere politikekin, baizik eta beste logika batzuen ondorioa da, urteetan zehar gertatzen ari dena izan da. Baina orain, badirudi, behar bada ez errazago, baina modu naturalean pentsatzen dugu, Trumpek egiten dituen murrizketen ondario dela, edota aniztasunaren kontrako murrizketen ondorio dela, baina hor beste faktore batzuk ere badaude, eta horiek analizatu beharko genituzke. Era berean, nire ustez etnikoa eta raziala dena ez da konparagarri Estatu Batuetan, eta hemen daudezkagun historiak ezberdinak direlako. Estatu Batuetan kontzientzia handia dago anitzasunaren inguruan, arrazakeriaren inguruan, kontzientzia sozial eta politiko handia dago, orokorrean. Naiz eta oso herrialde arrazista den. Espainian ez dago kontzientziazio maila bera. Estatu Batuetan legeak daude, politika publikoak daude, babeserako, diru laguntzak ere badaude. Espainian hori ez dago halakorik. Espainian oraindik onartzen ari da hau lurralde arrazista bat dela, xenofobia dagoela bertan, migrazioa dagoela, pertsona afro-espainiarrak, afro-katalanak, afro-euskaldunak daudela. Hor, memoria historikoak gabeziak dauzka, arrazializazioari dagokionez. Eta nire ustez zaila da, konparaketa hori egitea horregatik Estatu Batuen eta Espainiaren artean. Jule, Alaitzek aipatu duen gai bat jarriko dizut berriro mahai gainean. Zentsura aipatu du Alaitzek, baina zertarako izan daiteke zentsura baliagarria eskubideen atzerakadaz ari garenean eta inklusio politiken atzerakadaz ari garenean. Zentsura hitz egitea importantea da. Eta garrantzitsua da halaber esatea beti jasan dugu zentsura. Zentsura sistema politiko ororen mekanismo bat da, baita demokratikoena ere, beraz zentsura estrukturala da. Hemen aztertu behar duguna zera da, batetik testu ingurua, badakigu fascismoa azken 20 urtetan horre egon dela. Usaintzen hasi gara, estatua privatizatu denean, kuko lortu dugun hori lortzen. Eta behin hasten garenean, gure gizartea txirotzen, noski subalternoak, arrazilizatuak, emakumeak, migranteak diren pertsona horiek, emakumeak horiek jasango dute eragina zuzenean. Baina txirotze horren aurrean nortzuk esarratuko dira? Gizon zuriak. Eta hor ikusten ari gara, nondik datorren erreakzioa? Zuriak, langileria klasearen parte direnak, noski, elitea beti izango da elite, eta ikusi behar da, erreakzionarismo horrek eta zentsura horrek zein eragin duten gure testu inguruan. Fascismora edo postfascismora itzultzen ari garen horrean. Oraindik ez dakigu ze autoritarismo mota izango den, ez da 30 izango, beste mota bat, baina deit dizaiogun fascismoa. Edota reakzionarismoaren barneko korronte gisa. Reakzionarismo horretan badago ezker zati bat ere, ezkerralde bat ere, izan ere guk gizon zuriaren supremazismo horrik aratutako gizarte batean bizi gara. Eta zenbat eta gehiago urrundu, okerro, bai, ikusentzunezkoetan, eta beraz, zenbat eta gehiago urrundu profile horretatik zentsuratuago egongo gara. Eta modu naturalizatuan bizi da gainera. Eta zentsura ikusten dugunean kontu ez da, ez dela zentsurarik egon. Behar bada politizatu egin dugu zentsuraren zati bat. Eta hemen, zentsuratik aratako aipatu nahi nuke, nola, Oppenheimer gisako filmak, barbaritate ikaragarria, lazgarria da. Han kontatzen dena. Izan ere, kontatzen dute, gizon zuri adimentsu bat dagoela, azkar bat dagoela, eta mundu asalatuko dela. Eta hori ikusten dugu historian, eskoletan, etengabe jasoten dugu, eta inork ez du esaten,
noski bai, arrazializatua dena, esango du, bueno, baina zer da, hau, baina orokorrean ez da eskandalurik izan, ez da halako sorpresarik izan. Normalean, zuzeneko indarkeria edo zentsura zuzenekoa jasotzen dugunean egiten dugun moduan. Ez, hemen narratiba bat naturalizatu da, gizonezko zuri hori da, la hostia. Eta hori da arazoa, izan ere, aniztasun hori da, gizo zuri ez den guztia. Eta, bueno, anistasunaz baino gehiago hitz egin nahi dut nik indarkeriaz, eta izan ere, azkeneko txosten arabera, Espainiar Estatuaren ikusentzunezko kolektiboak egindako txostenetako bat, eta nire Barjola hementxe daukagu, berak esan du, eta etengabe adierazten da, emakumen 60% dagoeneko gisa guztietako erasoak identifikatzen dituzte. Sufritu segurenik gehiago, baina identifikatu dituzte. Eta impunitatea erabatekoa da ikusentzunezkoetan txostenaren arabera. 83%, eraso 83% ez da salatzen. Beraz, zer da zentsura, zer da anistasuna? Expropiazio bat, gure gorputz subalternoen expropiazio bat etengabeko beldurretan bizi direnak eremu guztietan. Eta hau guztia maigainan jartzen dugunean, bueno, lehenik iruditzen zait dominazio strukturari maigainan jarri behar dela gero hitz egiteko anistasunaz edo nahi dugunaz. Gero sartuko gara kontzeptuetan. Besterik, gehitu nahi duzu, Julek komentatutakoaren gainean? Izan ere, bueno, kosta egiten zaigu, representazio hori, erresistentzia gisa identifikatzea, edo bestela behar bada fokoa beste eremu batzuetan jarri beharko genuke, edo beste eremu batzuk lehenetxi beharko genituzke defentsa eremu gisa zer deritzuzue horren inguruan? Ok, yo creo que sí, que es necesario seguir insistiendo en la representación, porque si no caemos. Bai, errepresentazio horretan insistitu behar dugu bestela, antzuran eroriko ginateke erabat. Gainera, pertsona arrazializatuen errepresentazio hori, edo anistasuna duten pertsonena, arrazializatuena, fasismoaren kontra borrokatzeko tresna bat, da. Ikusentzunezkoetatik, telebistetik, pelikuletatik desagertzen bagara, jendeak usteko du, Espainia dela lurralde zuri bat, gizonezko zuriz beteta dagoena, emakume zuri batzuekin, eta dena oso normatiboa dela usteko da. Baina, insistitzen badugu, eta memorian insistitzen badugu, hor gure gorputzek, narrazio horrek lortuko du gure gorputzak hori eraldatzea, eta narrazio hori transformatzea, eraldatzea. Historia bat kontatu dut, hemen Euskaldunik badago, Euskal Herriko pertsonarik, bai, gogoratzen dituzue ertzainak? Bi ertzain, zuk behar bada bai? Sorry. No, ertzainas, que son policías, la policía vasca. Ertzaintza da Euskal Polizia. Gogoan, baduzue, bai? Baziren bi ertzain, 70ko hamarraldian, Donostian. Pues Policía Nacional. Polizia Nazionala, bueno, barkatu 70ko hamarraldian hemen, Donostian. Bueno, beren semeak hemen daude oraindik. Izan ere Espainiak Ginea Ekuatoriala kolonizatu zuten eta haiek hona etorri ziren polizia municipalak ziren, ez dakit. En Gema, exactamente. Horixe bera. Hor badago, zati bat, historia bat, kontatu ez dena. Beste hainbat historio kontatu ez diren bezala. Eta, bueno, badirudi orain, beltzak direnak, orain txiritxela Euskal Herrira. Baina hori ez da horrela. Horregatik da garrantzitsua historio horiek, beste historio guzti horiek gure narratibaren zati egitea. Modu bat da, gorrotoaren diskurtsoa desmuntatzeko. Izan ere horrekin, bueno, gorputz anitzaiek erakutsita, aurre egin dizaigu. Era bat ados nago. Azkenean, errepresentazioa oso garrantzitsua da. Izan ere horrek zilegitasuna ematen du, legitimatu egiten gaitu. Geure burua horri ikustea estereotiporik gabe modu konplexu batean garrantzitsua da. Izan ere edukiak, ikusentzunezkoak, orokorrean, filmetatik haratako
ez dira bakarrik munduaren isla bat. Lortzen dute mundu hori eraikitzea. Eta esatea, bueno, hauek erdigunean daude, hauek ez dira existitzen. Eta zu hor deseroso sentitzen zara, askotan, non irudikatzen zaituzte hor. Ez ikustea hor irudikatuta iruditzen zait anulatzea, anulazio forma bat. Mundua eraikitzea ari garela, hizkuntzaren zentralitatetik abiatuta, izan ere hizkuntzak antolatzen ditu gure diskurtso horiek eta kontsumitzen ditugun ikusentzunezkoak ere, eta nik kazetari nahi zen einean nahi nuke, nitzegin nola landu dugun aniztasun hori gure edabideetan. Irudikapen hau nirea da, baina konpartitu egin nahi dut zuekin. Uste duzue behar bada, termino feminista, kontzeptu feministaz, abusua egin dugula zinemaz eta seriez hitz egiterakoan gehiago erabili dugu termino hori, eta zein ondorio ekarri du honek. Pentsatu duzu inoiz honen inguruan? Bueno, zer esan nahi duzu? Justamente, tengo la impresión que... Iruditzen zait, feminista hitza bera erabili dela edabideetan. Erdigunean dauden edabideetan. Eta baita eskuinak ere, badakigu hor kontzeptua, kontzeptu hori badago, baina osatu gabe. Eta hor debaluatu egin dute etiketa hori eta feminismoaren ikusgarritasuna debaluatu egin da. Nola konpondu dezakegu, beraz? Lehenik, ohartu egin beharko gara, gertaera horretaz, eta gero konpondu. Eta berrereki beharko dugu termino bat, kontzeptu bat, errepresentazio hori eratu ahal izateko, eta, hemen dauden sortzaile horiek, sor dezaten feminismo horietatik abiatuta. Ez dakit ados zaudeten. Ez dakit errealitatetzat kontrastatu duzuen, edo nire buruko ideia baten. Ez, hala da, eta hori gertatzen da, gizartearen gatazketan gertatzen da komunismoarekin, orain feministikoarekin, trans borrokarekin ere gertatuko da. Hau gertatzen da. Behin, borroka bat, gatazka bat sozializatzen denean, eta gatazka hori mainstreamera iristen bada, bizitza normatibo horietara iristen bada, eta ez beti subalternak eta politizatuak daudenetan, gizartera orokorrean iristean, hor gatazkaren edo borrokaren zati bat domestikatu etxekotu egingo da, izan ere borroka radikalak bere horretan ezin da iritsi gizartera. Gizartea normalean moderatua izaten da, konbentzionala, hilabete bukarara iritsi behar da, eta bar. Hau beti gertatzen da. Zer gertatzen da? Behin lortzen dugunean. Hau da, feminismo hitza enpresek, korporazioek, gizarteak hori ulertzen eta bernatzen duenean hori, arrakasta bat da. Bestela ez ginen iritsiko. Ez ginateke iritsiko hainbat milioi emakumeen gana eta gainera airen haserrea ez genuen provokatuko. Eta hori feminismo hitzaren bidez egindako lorpen bat da. Baina beti egongo gara borrokan, gure borroka domestikatu nahi duten instituzioen kontra. Hau da, batetik ondo dago hori erabiltzea, izan ere, hortxe, txertatu dugu kontzeptua, eta beraz, askok beldurra dute feministataz ez agertzeko, eta hori, hori aurrerapen bada, lorpen bada, baina zer gertatzen da, hori lortzen dugun bitartean, mugimendu autonomoetan, eta mugimendu autonomoa, ez bakarri mugimendu feminista, ikusentzunezkoetako emakume feministak, fabriketakoak, unibertsitateetakoak, mantendu behar dute diskurtso erradikal hori erradikalizatzen jarraitzeko. Izan ere, erradikala dena minoria bat da, baina minoria horiek aldatzen dute gero, mainstreamera igarota gizartea. Eta hori gertatzen da, LGTBI, borrokarekin, momentu batean izango ditugu pertsona ez binarioak, pertsona transak, erabat normatiboak izango direnak, eta seguruenik dominazio sistema hori gero ohikotu egingo dute, normaldu egingo dute. Baina dagoeneko,
aurrera pauso bat, da, lorpen bata hor egotea. Eta trans pertsona horiek erdigunean jartzea aurrera pauso bat da. Borroka politiko guztiek duten gisa honetako dimentsio bat. Hau da, saiatuko dira mozten, eraginkorrak direlako, baina saiatu behar gara era berean erradikaltasun hori mantentzen. Eta orain momentu horretan gaude, iritsiko gara aro batera, non borroka oso ondo egin dugun, eta orain erreakzionarismoa sortu den, provokatu dugun, eta oso ondo egin dugulako, lortu dugu hau. Eta orain pentsatu behar dugu nola mantendu erradikaltasun hori ikusentzunezkoetan eta gizarteko gainerako sektore guztietan. Era bat ados. Bai, absolutely. Me gusta mucho. Bai, gustatu zait hausnarketa. Ongi dago, beraz, feminismo arroz hori izatea. Feminismo arroza behar bada orain, bueno, ez da arkituta geratu zaigu orain, bueno, guztiok batera, eta, bueno, hor feminismo arroza horrek erakusten du feminismoen osasun maila ona, hori dela uste duzue, ala dela uste duzue? Bai, batetik bai, baina Julek dionarekin erabat ados nago. Beste esparruetatik zerrekin behar dugu, ez nahaztu feminismo horrekin. Eta, bueno, feminismo queerra, LGTBIQ+, eta guri orain dagokigu borroka horretan egotea, adi egotea, beste narratiba batzuk txertatzeko, beste realitate batzuen berri emateko, eta, bueno, erradikalizazio hori erakusteko. Izan ere, bueno, eta behar badago xaloa da, baina sorterik badugu pixkanaka, feminismo arrosa hori ere mugituko da, eta erradikalduko da. Ez dakit, ni horren alde nago. Nik feminismo arrosa beti eramaten dut belztasunera, eta pentsatzen dut, bueno, historia arrazerizatu horiek eta pertsona beltz horiek, bueno, ja, ez gaude modan, pasa ginen modaz, eta orain Netflix gixako plataformak, aniztasuna sustatzen zutenak orain, bueno, erretiratu egin dira, eta ez dituzte Lucia, bueno, eta beste gainerako proiektuak sustatzen. Haiek proiektua zituzten perspektiba afrofeminista batetik, baina hor galdu dugu, zerbait galdu dugu, eta dolu fase batean gaude. Ze feminismo dago orain modan? Galetu dezaket hau, barkatu, Badakit gaia delikatua dela, baina horretarako gaude. Zein dago modan? Bueno. Más que de moda, ¿qué tipo de feminismo? Modan, baino, eta ez feminismo, antiarrazismo eta berbau da. Ze marko ezarri nahi da. Zein marko atsegin. Neoliberalismotik, noski. Instituzionak dagoeneko baituta daude, kapitalismoak baituta dauzka. Bueno, marko horretan, modan, batez ere progresista, progreak diren horietan, jende guai horietan. Bueno, esango du, daude hor sagarrak eta odarak eta gora azenarioak daude, gizonak, emakumeak, queer, trans, zuriak, emakumeak, gora aniztasuna, baina hori ez da markoa, hori ez da esparrua, hor dago trampa guretzat. Feminismo hori oso errazta dena esateko, hau dago eta hauek ere bai. Pauso bata, esan beharra dago. Ez diot gezki dagoenik sagarrak, udarak eta azenariak. Baina beti esan behar da, beti egon daude azenarioak. Zuk esan duzun gisa, ez da, hemen egon dira beti afro-euskaldunak, afro-katalanak, eta aspalditik. Baina kontua da narrazioa bera, errelatoa eta esparroa. Markoa, hau da, hau 20. mendetik dator. Hau da, gizonak eta emakumeak ez dira sagarrak eta udareak. Eta zuriak eta beltak ez dara zergatik. Izan ere sagarrak ez dituzte behar udareak existitzeko. Eta kontzeptu oso importantea da. Bestela beste markora goaz. Eta hor txampinoiak isa agertzen gara eta goran izasuna. Ez da hori. Emakumeak existitzen dira, gizonak existitzen direlako. Zuritasuna existitzen da arrazerizazio prozesu bat existitu delako. Izan ere, arraza ez da gene bat, eta sexua ere ez. Beraz, zuk, sagarrak existitu daitezke udare bezala, baina gizonak eta emakumeak ez, eta zuriak eta beltzak ere ez. Beraz, hemen, feminismo autonomotik, beti radikala izango denetik, eta inoiz modan egongo ez denetik, esaten dugu, ulertu behar dela, gizonak eta emakumeak ez direla jaiotzen egin egiten dira. Zuri eta beltz ez da jaiotzen egin egiten da, eta desegin beharrean gaude. Hau da,
sagarrak eta udareak ez bezala, gizon emakumeak dira botere harremanen ondorio bat. Patriarkatua hor dago, kolonialismoa, rasismoa, eta hoiek, dominazio sistemen ondorio gara. Ez gara sagar eta udarezari. Eta, errez egiten dena orain zer da, eta ulertzen dut, gure zentzuak eta gure aro modernoak beti ere atseginetik dio, gora aniztasuna, gora mundu berria, baina aurrera goian behar da. Bestela, erreprozitu egingo dugu lehengoa. Zango du, orain hau ez dago modan eta kendu egiten zaituzte. Ez, hemen, epaitu behar duguna da gizonezko zuriaren existentzia eta gero subaltermoa den guztia. Eta ez, sagarrak eta udareak. ¿Queréis añadir algo más? No, yo solamente subrayaría. Besterik gehitu nahi duzue? Ez, orain txaipatu duenez, dekolonialitatearen moda hori, museoetan eta zine dekoloniala ere aipatzen ditugu, baina zer esan nahi du horrek? Zer da praktika dekolonial bat izatea neokolonialistak diren lurraldeetan? Hor, introiekzio bat egin beharko dugu, eta hemen orduak eman genitzake horren inguruan hizketan. Izan ere, dekoloniala izatea modan dago, baina hitzetatik haratago joan nahi badugu, etiketatik haratago joan nahi badugu, edo eta diru laguntza lortzeko puntuak lortzetik haratago joan nahi badugu, hor egin behar da barne lan bat, eta aitortza bat egin behar da. Momentuz egin ezin dena. Izan ere ez da ulertzen, ez da onartzen, ez dira onartzen kolonialismoaren ondorioak, ez ditugu ondo, beraz ezin dugu dekolonialak izan, nahiz eta munduak horretara garamatzan. Antzeko zerbait gertatu zen trans etiketarekin, ez? Batean danak transizionatzen zuen. Ez dakit ulertzen duzun zer esan nahi duzu transizionatze horrekin, ez da? Aditza nahiko hutsa da. Duela urte gutxi garatu ziren diskurtso haietan, batez ere zinemaren arloan. Woke terminora narama horrek. Woke buruz hitz egitera etorri gara ona, jaun Andreok. Zer ulertzen dugu hitz hori esan da? Woke. Eta zinemara karrita, une honetan, zertan laguntzen digu, zer ekartzen digu, eta zertan egiten digu traba. Woke hitz hori erabiltzeak. Ez dakit nork heldu nahi dion honi? No sé, pues le he estado dando vueltas a esta pregunta. Ni galdera honi buelta esente eman dizkiot. Ez dakit nola esan. Lagun diezaguke? Bai, baina ez dakit. Feminismo terminoarekin aipatu dugun bezala, antzeko zerbait gertatzen da, eta termino hau are konplexuagoa da. Un lado nos ayuda, bueno, depende cómo lo utilicemos, depende cómo... Laguntzen digu, bai, segun nola erabiltzen dugun, ze testingurietan erabiltzen dugun. Espolizitatzeko erabiltzen da, banalizatzeko, eta beraz, kontestuaren arabera ikus dezakegu, eta nola adierazten dugun, eta nola enmarkatzen dugun, beraz ez dago erantzun bakarra orokorra. Honetarako, uste dute zehaztu egin behar dugula, nun eta nola. Ze nik uste, arriskua dagoela, karikatura moduan geratzekoa. Woke buruz hitz egitea baino errazagoa da anti-woke buruz hitz egitea. Ze, borroka antirrazistetatik dator bituk berreskuratu zuena. Baina ikuste dute woke dela justizia sozialaren alde daudenok eta Sánchez hartuko da, ez? Bai, seguru. Beraz, une honetan, uste dute, hobeto adierazten duela ikusteak zeintzu diren woken kontra, woke zein diren baina. Baino,
Anti-woken aldetik dator gehiago termino hori, ez da, ze irain moduan hartzen duzue. Inork ez du esaten ni woke naiz, ez? Fascistak identifikatzen laguntzen dizu, eta uste dute, bueno, anti-woka ondo dagoela. Antifascista izango da, orain woke deitzen diogun hori, migratzaileak, emakumeak, sozialismo ez dago, desagertu eginda, baina diaren hori daude ekologistak eta horiek ere bai, Baina xede hori da. Bueno, anti-wokak beraz gaizki. Eta horrek, bueno, pistak emango dizkigu, adibidez, hemen identifikatzeko Euskal Herrian, Katalunian, ze askok esaten du, hau wok da, eta ordu, bueno, badakizu, bai, bueno, hola deitzen baldin badio, badakizu, zuk bestean nun jarri. Horretarako balio digu. Fascistak edo anti-wok horiek identifikatzeko. Gustatzen zaie identitate politikez hitz egiteko. Ze aniztasuna aipatzen denean, identitate politikez hitz egin izatu dute, eta hori lotuta dago representazioaz, bere garaian estatu batuetan egon ziren eztabaidekin. Estatu batuetan zuriak soilik daudelako ordezkatuta. Pista asko ematen digu. Identitate politikak aipatzen baditu, feminismoa eta antirrazismoa ez da benetako borroka bat identitate politika direlako, eta guk politika erreala behar baldin baditut, hor ikusten duzu, identifikatzen duzu. Gizon zuria protagonista ez den borroka horietan guztietan identitate politikak daude. Bueno, orduan badakigu. Beraz, borroka identitateak aipatzerakoan jerarkiak sortzen dira, jerarkizatu egiten nahi dute, ezta? Ez dela materiala esan nahi dute, horregatik esaten dute identitarioa dela. Baina guazen berriro markoetara, ze materialak dira borroka guztiak, eta beraz ezin dira bi hoiek ezberdin du. Materialitateak, identitatea dauka. Ez da kasualidadea, ordezkatu dauden horiek izatea botere gehien daukatenak. Beraz, identitate politikak entzuten dugunean, une honetan, ja badakigu zertaz ari garen alderdi erreakzionarioaz, bere buruari ez diote fascista dituko, baina berriro borroka jerarkizatu nahi ditu, eta bueno, batzuk lehen lerroan jarri, eta beste batzuk beste maila batean, antirrazistak eta bar. Silvia, ados? Absolutely, very well. Bai, ordezkatzen hau. Me preguntaba si lo woke puede ser también cierto fruto de una Woke imaginación política. irudipen politikaren krisi batetik ote dator? Ez aldaukagu indarrik jada irudiekin erantzuteko eta iruditeri batekin erantzuteko anti-woke den horri? Eta nolabait irudimenaren krisi batean ote gauden, bestelako etorkizun batzuk irudikatzeko orduan edo gaitasunik ez horretan. Krisi hori, ez dakit, zenez datorkidan zerbait da, baino ez dut horretan sakondu. Krisi hori onartzen baduzue, eta hori galdera bada, norena da eta zertarako balio lezake aldaketa prozesu horrek. Claro, yo si pienso en la comunidad racializada y pienso en... Arrazializatutako komunitatean pasatzen baldin badut, edo emakume beltzetan pasatzen baldin badut, ez dut krisirik ikusten alderantziz, baizik. Emakume arrizatuek historikoki beti egin behar izan dute berrasmatze hori, ez? Krisi politikoen aurrean kolektibitatea izan da erantzuna, eta kolektibitate horren ekintzak. Krisi bat balego gizon zuri zis heteroan egongo litzateke, hori bai dago krisi baten herrian. Ari dagokio krisi hori. Hemen gaudenok, bueno, oso bera gaude, asko, gutako asko gaude. Baina erantzuten ari gara etengabe haren beharrari.
Alegia, beraien gati pentsatzen ari gara, nola konpondu haien krisi hori, nola txertatu, nola lortu erreakzionario ez izatea. Beraz, hor mugimendu bat dago, baina etengabe mantsotzen doa beraiek atzetik datozelako. Ez dute parte hartu nahi. Ume txikiak bezala, haserretu dira, eta jakina, hortik elkarrizketa eztabaida eten egiten da. Eta horregatik guk pentsatu behar dugu berriz, nola egin, haserretu ez daitezen, parte har dezaten, akabatu ez gaitzaten. Krisia ez da gurea, beraz. Sigo un poco con lo que comentas a raíz de los hombres. Jule, hombres, oiei, hombres. Ai, zema gustatzen zaidan. Bai, gizonak, baina maiuskulaz, hombres. Nola harremandu beraiekin, kasu honetan? Oraintxe erdigunean baldin badaude, eta traba jartzen ari baldin badira, baina ezin badugu haiengandik independizatu, edo behar bada egin dezakegu. Ba, nik uste dut baiet. Ba, venga, ekin horri. Une batzuetan, elkar bizitza horretan aurrera egin beharko dugu, baina bai, nik uste dut ikusentzunezkoetan, sortu, ekoiztu, eta banatu egin beharko ditugu film batzuk zeinetan beraiek ez dauden, gehienetan daude, ze gaurko hau oso txikia da, zinemaldi honetan. Ba, dirudi, batean leku asko hartzen ari garela, baina oso gutxi hartzen dugu. Gatozen ekoizpenetara zenbat daude gu ordezkatuko dituztenak, zenbat? Beraz, koka gaitezen, kokatu behar dugun lekuan, zentra gaitezen. Cuando hablamos de cómo hacer un Estado feminista, ¿no? O sea, de cómo hacer Estado, pero en marcha, eso es. Uy, martxan, barkatu. Nola eraiki estatu feminista, ez patriarkala orain daukaguna, ez politika egiturak subjektu berriak sortzeko. Hezkuntza, osasungintza eta bar, eta hor zenbait arau jartzen ditugun. Adibidez, guk parlamentu ez misto bat planteatzen dugu despatriarkaziaziora joateko. Eta gainera, erakunde ez misto guztietan, betoa izan dezagun aukera. Orain gizonek eta patrona daukaten lekuan, leku guztietan, leku misto guztietan familian, ez? Eta zenbait erabakiri betoa jarri. Ikusentzunezkoetan gauza bere izango izateke, emakume feminista bakarrik dauzkaten guneak antolatu beharko dugu, eta aliatuak ere bai, baina alde bakarrez egin hori, ze horrela iritsi gea onaino. Noski parte hartu behar duten, arrazializatuek zuriekin parte hartu behar duten bezala, bai. Gune ez mistoak errespetatu behar dituzu, nahiz eta zuera bat kanpoan zauden, baina gizonekin gauza bera. Alegia, borroka autonomoak eta ez mistoak ezinbestekoak dira deskolonizatzeko, despatrializatzeko, desmerkomerzializatzeko, eta hor betoa ezinbestekoa da. Ze guk ez dugu gobernatzen, ez dugu ezer gobernatzen. Hori da subalternoen arazoa. Bueno, eta galdera da, nola hasi gaitezke hori egiten boterea, nola eskuratu dezakegu, inoiz ez negoziatuz, ez, aliantzekin, modu elegantean, baina ez da eskatzen egiten da. Yo solamente hago el apunte que en esta... Uhar bat besterik ez. Gizonak kanpo utzi behar direla, ados nago erabatorrekin, baina zer gertatzen da gizon arabekin, gizon beltzekin, hijitu gizonekin, noiek ez daukate boterik eduki, beraiek ere ez daude zinemaldi honetan, ez, kanpoan daude, etengabe. Beraz, gizonari buruz hitz egiten dugunean, gizon zuri heterosexualaz ari gara. Espazio asko dauzka, baina besteek bai beharko lukete leku bat gurekin hasieran. Ezta? Gero ikusi beharko dugu, landu beharko dugu, barrura begira, ze azkenean gizonak izaten jarraitzen dute,
Eta, bueno, beraiekin uste dut, bai, elkarrizketa bat eduki beharko genukeela. Ikusten duzu, hemen ez dagoela irudimen krisirik, baina atzera egin nahi nuke, atzera bueltatu nahi nuke oparotasuna. Nire galdera da, nola lan egin desiotik eta oparotasunetik ezkerreko feminista izan da gaur egungo bezalako testuinguru batean, non gauzak gorriak dauden, ez, modu positiboan pentsatzeko. Non kokatu desio eguneroko zuen iruditedian ordezkapen kontu ez, ari garenean, aniztasuna behar bezala ulertuta, batez ere ikusentzunezkoetan. Ikusten dugun hori desio dugu, eta ikusi egin behar dugu desio izateko, eta desioa ezinbestekoa da bizitzeko, ze bestela, bueno, ez gara bizirik egongo. Nik irudiak ikusi nahi ditut, filmak ikusi ditut, non nire burua ordezkatuta ikusiko dudan, non emakume beltzak egongo dira, zoriontsu bizi direnak eta bizitzaz gozatuko dutenak, eta ez etengabe torturak eta vejazioak edo irainak nozitzen dituztenak. Askok hori bizi dute, baina beste batzuk ez. Eta beste horiek bide batzuk irekitzen ari dira, bestelakoa beste iruditeri batzuk, beste mundu bat posiblea da guretzat. Herrialde horietan bizi gaitezke, gehiago izan gaitezke, orain arte izan garena baino. Badago beste zerbait ere, beste termino bat oso gustoko dudana, desioa eta gozatzea, gozamena. Gozatzen badugu, ondo pasatzen baldin badugu, bizitzaz gozatzen baldin badugu, gutxiagoa jola zaigu beste ez egiten dutena. Gutxiago jolako zaigu beste bizitza hori guri gertatzen zaigu, berai ere bai, askori, orduan jendea amargatuta dago, jende asko gaizki pasatzen ari da egunerokoan, terapia behar da denentzat, eta horregatik besteak izendatzen ditu, kritikatu egiten ditut, esaten duzuk egiten duzu, ez duzu egiten, eta bar, baina barruko zerbait konpondu beharra daukatelako. Beraz, gozatzea, desioa, beharrezkoa da, ikusi entzunezkoetan, modu empatikoan jarduteko, eta goratzeko, edo gora egingo dugun egoera bat bizitzeko. Orain dena hankaz gora dago, baina emozionalki, sentipenen aldetik, gora egin behar dugu, ez? Norbaitek aipatu du magia egiten hasi behar dugula. Guk ez dugu hitzekin konponduko, baina magia pixkatekin behar da konponduko dugu, eta benetan amaitu dadila, ez gertatzen ari den hori, eta justizia gondadin bi aldei begira. Komunitate beltzetan, gozatzearena, festarena, antiarrazismoarena, ospatu egiten du, eta ospakizunerako edo ospatzeko gune espazioie behar ditugu. Gorpuzteko, gorputzak ukitzeko, elkarrukitzeko, indar hartzeko eta aurrera jarraitu izateko. Esto hay una cosa que decía Benedetti. Benedettik zerbait esan zuen. Poza edo gozamena defendatzea, berak horretaz hitz egiten zuen, defentsa politiko bat beritu ezela, bestela bizitzak kenduko dizute, beraz, plazera, gozamena, zoriona, hori guztia edo postasuna, hori defendatu behar da. Goitik, bera, jakinda, subjektu gaixoak sortzen dituela sistemak. Binarizazio alde batera utzi beharko genuke protestan eta postasunean munduan politikoki egoteko modu horretan. Bai. Eta komediak ze leku dauka honetan guztian. Ze eskuina memeak erabiltzen ari da, ironia erabiltzen ari da. Komedia garratzena, zuzeneko eraso moduan. Bai, baina arazo ez da komedia.
Arazoa da nork egiten duen eta nola egiten duen. Ze komedia horrek boterea betikotzen baldin badu, bueno, baina kontrakoa, egiturazko indarkeria kritikatzen baldin badu, orduan beste gauza bat da, ezta? Komedia oso tresna ona da, baina jakina nork erabiltzen du eta nola erabiltzen du boterea betikotzeko eta bazterkeria betikotzeko, ba ez. Adibidea emango diazu bakoitzaren adibide bat. Venga, gatozen lokatzera, lagundu iazuen mesedez. Adibidez. Esaten dizutenean, txiste bat egiten dutenean, txantxa bat egiten dutenean, baina oso fortea da, bat daukat gogoan. Jardunaldi batzuetan entzun nuen, jende gaztearekin, zinemaren inguruan, eta, oso aipamen batzuk egin ziren. Gizon batek esaten zuen film batean ezin zuela txertatu bere filmean eszena jakin bat. Eta ze jendea haserretu egiten da, eta txiste da, eta orduan erantzuna zan eske amargatu batzu zeate danak. Ez, barkatu, hori ezin da. Ezin da onartu, indarkeria hori, bazterkeria hori, gorputzen kontra egiten duzuen hori, ez? Horiek ezin dira txartatu, baina beste leku batzuetatik humore egiten ari da, hori egia da. Transfeminismotik lan egiten ari da, humore jakin bat egiten ari dira, iristen zaiguna eta diskurtso horiek hausten dituela. Hori da, niri iristen zaidan eta interesatzen zaidan humorea, eta barre egiten laguntzen didana, eta ondo pasatzen laguntzen didana. Kolektibo privilegiatuen oso tipikoa da, humorea eta etika politikoa banatzea. Humorea, azterketa bezala, beti gora egin behar da. Edo horizontalean, eta komediarekin gauza bera gertatzen da. Komediaren 95% arrazistak dira, sexistak dira, duela 20 urte bezala. Komedia ikusten diotena, baina ez delako gizarte daukagu, ez honi komedia ditzen badiogu, baina humorea beti egin behar da. Baina etika politiko batetik. Yo estaba con esto de los memes. Bai, memeak direla eta ez direla. Joan egunean, bi kasu aterazitzaizkidan, aurketzen ditudan. Nepalen gertatutakoa aterazitzaidan. Altxamendu bat egon da, gazteak altxan dira, sare sozial bidez, eta memeak erabiltzen zituzten. Tresna moduan, borrokarako tresna moduan zoragarria, One Pieceen bandera erabili zuten, eta, memeak asko erabili zituzten, tresna politiko gisa, eta iruduteria bat desbirtuatzeko, eta hori hausteko, komunikatzeko, eta oso ederra izan da. Eta orduan pentsatzen zu, Jose, botere izan dezake meme batek, belaunaldi bat aktibatzeko, ez? Ze uste dugu sare sozialen atzetik daudela, baina ezin dutela ez egin. Kolektiboak post bat atera zuen Groiperri buruz. Groiper, menun sekula entzun. Ziber aktivista batzuk dira trollak, inzelak, eta uste dute haiek izan direla Charlie Kirken errudun direla, dorantzule direla, eta horiek ere memeak erabiltzen dituzte. Orduan, alde guztietatik erabiltzen dira, erabili daitezke estatuak desegiteko, baina baita sistema bat perpetuatzeko edo betikotzeko ere. Urrengo galdera egingo dut eta zuei ere galdetuko dizuet, Galderarik edo gomendiorik baldin baduzue, iradokizunik baldin baduzue, ekarde dezakezue, kontratu, poema, edo zer gauza ekar dezakezuena. Edo txiste bat kontatu nahi baldin baduzue. Esku altxa.
Mikrofono bat badago aretoan. Amaitzeko galdera bat egingo dut eta beste bat badugu atzean. Eskatu nahi dizueke gurekin partekatzea ze film, telesail izan diran baliogarriak zuentzat edo zer kargatu zaituzten azken bolada honetan, ez? Pertsona aktibo eta aktibista zareten aldetik. Ze partekatuko zenukete? Horrela, mainstream edo ez, bai, zinemaldia, Donostia zinemaldian dago, eta zabaltegi saila daukago hemen ondoan. Ba, edo zein izan diteke. Nik bat esango dizut. Sinners? Sinners, bai. Pekatariak. Ikusi nuen. Ryan Coogler, Michael B. Jordan, eta Gubi Mosaku dira parte hartzaileak edo antzezleak. New Yorken ikusi nuen. Filma pasada bada, benetan. Terrorezko mundu bada, gotiko afrofuturista, musika, dana. Baina eritu zitzaidan geruza asko zaudela diskurtso horretan, ez da infeminista, izan zitiken bezala infeminista, baina Black Power bada, eta oso interesgarria ditu zitzaidan, nik 2 aldiz ikusi nuen, Estatu Batuetan, eta ez da merkea, zineren mara joatea, eta aretoan nahiko beteta zeuden, eta elkarrizketa zen, ni jada 3 aldiz joan naiz, 4 aldiz joan naiz, eta bar, beraz, film hori 2, 3, 4 aldiz ikustera joaten zen. Jaso zituen dirutzak ikaragarrik izan ziren, milioiak jaso zituzten, eta zinema egiteko modu hori, anistasunarena, bertan ageri dira, asiarrak, afroamerikarrak, Amerika bertakoak, eta kilan arrakasta izan du, beraz, gauzak egiteko modua, kontatzen duten istorioa, eta gizarte mailan zer mugitzen duen, eta zenolako eztabaidak edo elkarrizketak etortzen diren filma ikusita gero. Bai, niri asko gustatu zait, bai. Asko mugitu nagoen film bat, protagonista ezagutu bainuen, Brigitte Planet B, ez dakit aukerarik izan duzuen hori ikusteko. Konplexua da, Brigitte Baptiste ezagututa, transekologia izeneko liburu bat dauka, eta film horrek planteatzen du begirada, oso argigarria. Ekologiari buruz, queer munduaz, azalpen binaristaz, biologiaz, geroztik beti bila nabil, ez da, erakusketa bila, edo, ez dakit gozatu egin dut, ondo pasatu dut. Aktibatu egin hau. Zerbait aktibatu du nigan, gustukoa dudana, ez? Beste mundu batzuk posible dira, halako batean, horrelako gauzak sortzen zaizkitzu, aktibatzen zaituzte, eta esperantza ematen diate. Orain arte, era batera irakurtzen nituen egoera hauek, eta aldiz beste eraskotara irakurri daiteke, eta esperantza etor daiteke hortik, eta Brigitte hori da. Eta ari entzuteko aukera izan genuen, eta ze ondo. Brigitte Baptiste, gonbidatuetako bat izan zen, zinegoak ekarri zuen, azken edizioan Planeta B, Planeta bilatu elkarrizketak, eta liburu ere bai, transekologia. Aukera baldin baduzue, bilatu bai, eta esan duzun bezala elkarrizketak ze asko egin ditu. Sareetan ikusgai daudenak, eta, marabila bada. Zinez, Movistar Plusen dago, Nick Border, filminen dagoena, Agnieszka Holland, gaur saio ofizialean dago film berri batekin. Transespezie jendeari buruzko filme bata, ez da Border. Ez da Border. Filminen dago, entonces es eso, es personas. Transespezie pertsona dira, orduan fikzio moduko bada,
Baina benetan, erakusten duena edo nik ulertu nahi dudana, da, gaina hemen ikusi entzunezko jende artean gaude. Nola fikzioak oso errealak diren, eta zenbaitetan ez dugu ala ikusten. Emakumeak eta gizonak oso ondo eraikitako fikzioak dira, estatuak ere bai, merkantzia, Marxek esaten duen bezala, oso ondo eraikitako fikzio bat da. Horregatik errelatuetan, argi uki behar dugu, tresnak behar ditugula, boterea behar dugula, zertarako gure fikzio propioak sortzeko. Eta horiek errealitatera eramateko. Ze bestela naturalizatu egiten dugu, eta uste dugu fikziozkoa ez dela existitzen, eta existitzen dena beti existitu dela. Ameba batetik gatozela gorazina dizuet, eta onaino iritsi gehala, ameba horretatik. Zergatik errelatu batzuengatik? Eta ez soilik testu inguru biologiko batzuengatik, ez errelatuak daude oinarrian. Horregatik garrantzitsua da, jakitea, egiten duguna fikzioa dela, baina fikzioa den hori errealitatea dela. Ez, hemen krisia ez dago irudimenean, boterean baizik. Aurrera eramateko ez soilik ikusentzunezko batzuk, baita bestelako errealitate batzuk, bestelako fikzio batean batzuetan oinarrituta. Beraz, fikzioak oso errealak dira, Border alia basirena da, eta filminen dago eskura. Nik ere neronena ekarri nahi dut, mikroa daukadan honetan. Asko gustatzen zait, Jane Sherbrungen, we're all going to the World's Fair, aurreko urtean egon zen hemen, eta bertan agertzen du nola internet izan daiteken leku bizigarri bat. Bertan, oraindik ere izendatu ezin ditugun gauzak agertzen dira, eta baita beste pertsona batzuk ere, eta zeinekin ezingo genukeen elkarrizketarik izan, ez bagenu espazio bigun hori izan, eta ez bagenuke oztasun begirada horretatik begiratuko. Eta iruditzen zait, gure intimotasunetik ere, ikus daitekela, nerabeak ginen bezala goizeko 3 arte, filmak ikusiz YouTubeko zentsurarik gabe. Beraz, gomendatzen dizut, we're all going to the World's Fair, ez dakit orain non dagoen, baina interneten topatuko duzu. Filminen. Bestela, deskargatu, pirateatu, alaxe ikusi behar da, mugarik gabeko internetari buruzko film hau horrela hobe. Galderei ekingo diegu, hor azken ideren bazegoen bat. Nik barka eskatu behar dut lehenik. Behar badau oso pertzepzio subjektibo izango da, nirea. Baina 50 urtetik gorako emakumeen alde egin nahi nuke, adinkeria aipatu da, eta horko parte izango gara, iruditzen zait, ikusezin geratzen den zati bat dela, eta aniztasunez hitz egiten dugunean iruditzen zait hori ez dela agerian geratzen, eta horren inguruko eztabaida bat zabaldu nahi nuke. Izan ere, honek ez die bakarrik eragiten aktorei. Uste du sortzaile gisa guri ere eragiten digula. Behar bada, pertzezio subjektiboa izango da. Nola ikusten duzu? Zentrala da? Adinkeria hori, nola ikusten duzu? Hori emakumeekin da batez ere. Emakumeak barbiak ez direnak edota produzitzeko edo ugalketa garaian ez dagoena, eta beraz hori sexismoarekin, patriarkatuarekin eta kolonialismoarekin lotutako kontzeptu bata. Izan ere, gorputzkere jakin batzuk eta bar. Eta, gizonezkoek ez dute arazorik, gaur egunetan. Presidenteak adibidez, presidente guztiak, ja burua galtzen hasita daude. Eta zer loturik dauka auzi arrazelarekin. 50 urtetik gorakoak badirudi ikusentzunezkoetan botereko egunetan egon beharko luketela, baina emakume arrazelizatuak inoiz ez daude hor. Beraz ezin dugu belaunalditik egin.
Eta hor, ezintasun bat dago aurrera egiteko. Eta ikusentzintasun horrek, edo ikusgarrezgartze horrek eragiten du. Oso emakume gutxi ikusiko dituzu, 50 urtetik gora ikusentzunezkoetan badaude, gutxi, gidoilariak eta aktoreak, eta saiatzen dira ikusentzunezko proiektuak eramaten. Premio Ciudad de Barcelona de la... Vicente Andongo da Barcelonako kidetako, eta bere proiektuak hortxe, kaxi batean daude, eta iruditzen zait, guk ikusten dugunaren, eta gure ordezkaritza horren zati bat dela. Bai, azkenean, zer jartzen dugu ordezkaritza horretan? Gizon zuri heterosexuala, gutxienez erdi mailako klase batekoa, eta horrek ikusi nahi duena jartzen dugu erdigunean. Eta ez ditu, 50 urtetik gorako emakumeak ikusi nahi, edota interesgarri eta izkion gorputzak ikusi nahi, nik uste dut hori dela, bai, ez dute errealitatea ikusi nahi. Oppenheimerrekin markoarekin gertatzen da, errealitatea bazterrutzi, denakendu gizon zuri bat jarri, bombak eta indigenak, autoktonoak, bertako animali guztiak bazterrutzi. Eta beraiek ikusi nahi duten errealitate hori agertu. Ez dena, erreala. Baina, errealitatea, buru gogorra da, eta itzuli egiten da. Hor, bigarren hilaran beste esku bat zegoen altxata. Azteko kardio guztia gaur egite dagokizu. Eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Lauen ekarpenak izan dira interesgarriak. Nik, sarritan, planteatu dion nire buruari, ea baditugun gure errelatoak, eraiki ditugunak, edo deseraikitakoak, edota kopiatu egiten ditugun beste batzuk ezarritako, inposatutako errelato edo kontaketa horiek. Behar bada, kontaketa propiorik gabeko mundu horretan gaude, mundu normatibo bat inposatu zegulako. Zein errol dugu emakumeok? Izan ere, gizonezko zurik egiten dutena, haiek ikusiko dute, baina gu, emakume zuriak, edo mestizoak, edo beltzak, badugu, gurean, hor azkenean, emakumeak, argalak, lodiak, handiak, subalternoak, denak, zein errol dugu honetan, zer egin dezakegu? Zuei entzunda, gauza aztorkidan gogora Uruguaikoa naiz, eta hor badago isiltasunaren martxa deitzen dioguna, eta hor benetan harrituta geratzen gara. Gero eta jende gehiago biltzen da diktaduran erail ziren pertsona hoien alde. Eta isilik geratuta, adierazpen hori egiten dugu, errebindikazio hori egiten dugu. Behar bada, ez dakit, horrelako zerbait egin dezakegu. Niri iruditzen zait kontaketa horiek ari direla sortzen. Gero eta kontaketa gehiago dago, gero beste gauza bat da, plazaratzen diren, edo agertzen diren, edo eta mainstreamera iristen ote diren. Baina programatzaile gisa, eta zinegoakeko kide gisa guk ikusten ditugun filmetan, hor kontakizun ugari dago, oso indartsuak direnak gainera beste gauza bat da, film horien banaketa ez dela mainstream banaketa bat, baina badaude, eta badaude indar handia dutenak, eta iristen dira, eta ikuspuntu ezberdinak, errealitate ugari agertzen dituzten, paradigma berriak agertzen dituzte, eta asko gustatzen zait, izan ere programatzaile gisa, hainbat errealitate deskubritzen ditut, hainbat historio, bizitza, nola bizi ere, nola habitatu, nola egin geure beste leku batzuk. Eta iruditzen zait, gero eta historio gehiago dagoela, baina erantzukizunez jokatu behar dugu. Eta lehen ere, La Furiako kideek aipatu dute, nire ustez, Nina Menkenen The Greenwash dokumentala oso garrantzitsua izan zen. Izan ere, ikusi behar dugu, hizkuntzan nola ikasi behar dugun. Ikusentzunezkoen hizkuntzak erakusten digulako modu bakar batean nola agertu gure gorputzak. Eta iruditzen zaite, film hori, dokumental hori zine eskola guztietan agertu beharko litzateke. Doako izan beharko luke, izan ere horrela, ez du garbikatuko, izan ere beti plano berak
errepikatzen ditugu. Oso garrantzitsua da euren dokumentala eta harriaren diseinuaz dihardu eta planoen diseinuaz. Izan ere, bueno, horrek ere hitz egiten duelako bortxaketaren kulturaz. Beraz, adi begiratu beharko genioke horri eta gero filmak nola eraikitzen ditugun ere ondo aztertu. Nik gehitu nahi nuke narratiba hori, nola kontatu zaigun narratiba mainstream hori. Eta horrek, kontakizun horrek, mainstream horrek, azkenean, gure kontakizun guztiak bustitzen ditu. Emakume, beltzak, arrazarizatuetan, hor, oinaze historia asko dago, eta errebindikazioak. Baina horrekin hasten da, herri beltzaren historia hasten dela esklabutzarekin, baina ez da egia askoz zarragoa da gure historia. Egiptoraino doa, faraoietara, Maliko imperioetara, baina gu kontatzen dugun historioa, edo etengabe kontatzen den hori, lotuta dago, horri, batez ere, zuria erdigunean jartzearekin dago lotuta. Eta historia hori gu geuk kontatu beharko dugu sarritan, gero, beste historia batzuei bide egiteko, gure aitona amona, gure arbasoen historioak, magia, nola uztartzen den horrekin, eraberan kontinentearekin, edo afrofuturismoarekin lotutako historio horiek kontatu ahal izateko. Eta, historia fundazional horrekin hautsi ahal izateko herri beltzari dagokionez, baina aukera gutxi dauzkagu gure historia kontatzeko. Borrokan dihardugu espazio guztietan, eta iristen dira historia bat edo bi, baina nork erabakitzen du zein historia kontatu? Erabakitzen duten horiek, edo gure historia erosten digutenak, gidoia idazten dugunean, edo filmaketa bat, edo aurrekontu bat aurkeztean. Begirada horrek zer entzun nahi du, zer espero du? Entzun nahi du, erresilienteak garela, ausartak, zoriontsuak, edota betiko diskurtsoa nahi du. Horrek erosotasuna ematen diolako. Eta gainera horrek erosotasuna emango dio gizartearen gainerakoari. Eta horrela lortuko ditugu salmentak. Historiak badaude asko, 100 milaka. Baina ez dago hainbeste aukera horiek kontatu ahal izateko, ez dutelako finantziaziorik, dirua da. Bai, errelatuen gudu bat dugulako etengabe, eta isiltasunaren bikaina iruditu zait. Batzuk isilu gaitezen gehiago, eta entzun dezagun gehiago. Baina, beste kontakizunik ez badago, beste etorkizunik ez da izango. Horren baitakoa da, bizitza, kontakizunaren baitakoa. Hor, esku bat ikusten dut, beste bat hor lehen hileran eta honekin itxi beharrean gaude. Eskerrik asko, mahai ingurua oso interesgarria da, atsegin handi zentzun dizuet. Eta gai honen inguruan hausnartzen geundela, hemen, pertsona batek gatuzen zergatik ez dagoen emakume lesbianek protagonizatako serierik, eta hor erabaki hartze postuetara jotzen dugu. Hor hitz batzuk kendu beharko genituke, batetik ahalduntzea. Emakume guztiak ahaldunta daude. Gidoi hau ahalduntako emakume batera. Eskerrik asko, ez dago beharrik. Bestea heteropatriarkatua da. Kontu zibili behar dugu, aliatuak aipatzen ditugunean, eta aldeak, gizonezko arabiarrak beren herrialdetan ez dira emakumen aliatu. Beraz, hor badaude boterea duten pertsonak, eta aniztasunaren eremuetan daudenean beren botera ez dute partekatu nahi, gutxienez ez emakumeekin, edo ez da beraietzak mehatxuzat jotzen duten besteekin ere. Eta hori oso nabarmena da, eta iruditzen zait, ezkerretik eta hemen agertu den diskurtsioa hartuz, Voxek ez du arrazakeria sortu Espainian. Baliatu egiten da Espainiako arrazakeriaz. Eta hori sinestarazen nahi digute, eta hor ezkerreko tertuliatzaileak zintzuk dira, zuriak eta ezkerretakoak. Eta ez dakit ez zartzen izan ere ezkerreko pertsona horiek dominazio horretatik eta errealitateen ez ezagutza horretatik sortzen dute diskurtsoa. Beraz hemen,
pentsatu behar dugu nork zer kontatzen duen, eta, ezkerreko diskurtso hori, egungo diskurtso hori, nik ulertzen dut, aurrean duguna hain gogorra da, non ezin ditugun emakumearekiko ezkerrak izandako hutsegite guztiak onartu. Batez ere, boteregunetan izan den hutsegite hori, eta hor, hausnartu beharra dago, izan ere, gizon bat ez da aliatu izango, ez badu benetan sinesten boteregunetan egon daitezkeen emakume horietan. Izan ere hor, ezkerrak uste dut hausnarketa bat egin beharko lukeela. Izan ere, aniztasuna ez da berdintasuna eta aukera berdintasuna. Ez du gauza bera esan nahi eta hori jarri nahi nuen gainean. Zerbait egitu nahi duzu? Erantzun dezaket azkar edo hurrengo galderari itxarango diot. Nik uste dut merezi duela erantzutea. Gauza konplexuagoak dira. Izan ere, emakume zuri oso arrazista badaude. Ezkerra arrazista eta sexista da, eta berriro zergatik izan ere gizon zuriaren supremazismoan gaude, baina horrek geruz asko ditu. Gauza bat da, estatistikoki, kalkulatzen ditugunean, rentak eta honek azkenean diruarekin lotura zuzena duelako. Beti agertzen da hor goian gizon zuria, baina gero hor badaude beste kolektibo batzuk, eta hor gradazio luze bat dago. Hemen ja ez gaude hirugarren olatuan, non gizonezkoak batetik eta emakumezkoak bestetik hor arrakala patriarkala argi dago, ez askoz nahasiagoa da. Aliatuak izango dira euren posizionamendu politikoaren araberakoak eta ez nondik datozen edo ze sufrimentu sortu duten hori ere kontuan hartu behar da. Baizik eta nola proiektatzen duten etorkizun hori bestela, identitarismoan geratuko da, ez, niri gaizkiduaki, torrela bizinezerako bestea, txiroa da bestea, beltza bestea, ez, horrela, ez goaz, inora. Ulertu behar da, nola funtzionatzen duten dominazio sistema horiek, gizon, emakume, arrazializatu, kolektibo sozialak dira klase, sozialak dira klaseak, bai, eraikitakoak. Eta beraz, konplexutasun horren barruan, aipatu duzun moduan, badira, urgenteak diren auziak, baina urgentea dena ez da beti importantea. Hor, ikusi behar dugu nola kudeatu importantea dena eta nola urgentea dela, bale? Urgentea, bale, tankeekin datuzkigu, bale? Horren aurrean, horrentxe, hementxe, posizio batzuk eta aliantza batzuk lortu beharko ditugu, baina ezin dugu importantea dena ahaztu. Eta importantea da, subalternantzia hori sortzen ari diren sistema horiek deseraikitzea. Adinkeria aipatu dugu, baina baditugu gizon ez emakume direnak, zuri ez beltz, hor, noski, konplexutasun hori kontuan hartu behar da, ahaztu gabe nor dugun aurrean. Bai, egia da, perspektiba horrekin, eta oso ondo eta nahiko zabalitze egin dugula horretaz. Ez dakit, niri denbora mozten ari zaizkit, baina, animatu nahi zaitut, ateratzerakoan galdera hori egiteko. Eskerrik asko, denei, etortzeagatik, txalo bat, hiru hizlariei. Y seguimos con la siguiente charla. Vamos a desalojar la sala. Eta hurrengo hitzaldira goaz. Ez dugu ustu behar, esan didate aretoa, beraz hurrengo mahai inguru. Eskerrik asko.